izango ditugu. Benetzen arren mendea, langile mugimendua, greba orokorrak antolatzen hasi ziren. Bertako botere politiko eta ekonomikoak zutzitu nahiea. Langileak orduan bortizki erasotuak ziren, baina gaur egun, 2014 urtean, 21. mendean, badaukagun bibilbotarren kasua, Urtsi eta Teieren kasua, zelan, kargoketa batzuk egitea gati, bi urte eta erdiko espetxe zigorra sartu nahi dieten. Kargoketa hori, aitzakia baina ez dira, benetako arazoa gu gara, benetako arazoa botelearen kontra joatea da, patronalaren kontra joatea da, arazoa hori baldin bada, arazoa bidelkatu niko dugu, kalean kargoketak bidelkatuko ditugu, Urtsi eta Teieren azkena egitugu dago, Gracias.